Bueno, egunon denoi, eskerrik asko antolatzaileei gonbidatzeagatik. Egia da Fikautxoren azalpena entzun ostean, pasako garela Championsetik segunda regionalera, izan ere, gu hasi berriak gara euskararen normalizazioaren bidea egiten eta guretzat garrantzitsua da hemen egotea zuekin batera. Bueno, osasungintzaren esparruko sozietate publikoa dauzatek, osasun sailaren azpian kokatua eta Osakidetzaren zerbitzuak egiten dituena. Duela 30 urte sortu ginen, eta gure egitekoen artean batez ere erresonantzia magnetikoak daude, eta zerbitzu nagusi hori osatze aldera, ikerkuntza eta irakaskuntza ere jorratzen ditugu. 250 langile ditugu, bi multzotan banatuta. Batetik, langile gehienak osasun zerbitzu asistentzialak eskaintzen, EAEko 10 ospitale eta ambulatoriotan, eta bestetik, 21 langile zerbitzu orokorren bulegoan Bilbon, Indautxuko Bizkaia plazan. Bueno, esan bezala, denbora laburra daramagu euskara sustatzeko politikekin. Laster 3 urte beteko dira gure lehen euskara plana onartu eta martxan jarri genuenetik. Eta urte hauetan egindakoen artean, batzuk aipatzearren, euskara batzordea osatu eta martxan jarri, hizkuntza normalizazioko teknikariaren lanpostua sortu, hizkuntza ofizialak nola erabili behar ditugun erabaki eta langileen artean zabaldu, langilei urtero euskarazko prestakuntza eskaini, euskara ikasi, hobetu eta erabili dezaten, bikain ziurtagirearen dinamikan sartu, iaz Zumarragan dugun zentroan lortu genuen, eta aurten Eibarren dugun zentroa ebaluatuko dute. Eta kanpainak egin langile euskaldunak identifikatzeko. Eta praktika honetara etorrita, gaur bi aurkeztuko dizkizuet hemen, labur-labur, eta biak doaz bete-betean gure helburu nagusiaren norabidean. Eguneroko lanean, euskara gehiago erabiltzea. Lehenengoari deitu diogu, aldaitz dinamika Bizkaia plazako bulegoan. Zuetako askok ezagutuko duzu aldaitz eta horren baitan dauden metodologiak, eusle, elkarrizketak, ulersaioak. Hoien helburua da parte hartzaileen hizkuntza ohiturak aldatzea, euren artean euskara gehiago erabili dezaten. Esan behar dugu, aldaitz ikerketaren sustatzaile nagusia Peio Jauregi dela, eta arekin batera Euskal Herriko Unibertsitatea, Soziolinguistika klusterra eta beste entitate batzuk. Eta, interneten daukazue informazio eta material guztia. Guk egin genuena izan zen, duela 2 urte gai honi buruz Gasteizen antolatu zen mintegira joan, apunte honak hartu, interneten dagoen material guztia aztertu, eta osagai guztiekin metodologiaren diseinu espezifikoa egin gure egoerara moldatuta, Bizkaia plazako bulegoan. Labur esan da, euskaraldia txiki eta pribatu moduko bat prestatu genuen, baina luzeagoa eta neurtuagoa. Dinamika martxan jarri genuenean, Bizkaia plazako bulegoan 18 langile ginen, eta horietatik erdiek euskara maila nahikoa zuten ulertu eta komunikatzeko. 9 horiekin diagnostiko bat egin genuen, jakiteko batetik, zein zen euren arteko harreman mapa, eta bestetik, 6 hizkuntzatan ziren harreman horiek. Eta ikusi genuen 9 horiek, euskara maila nahikoa izan arren, ez zutela ahal eta nahi beste erabiltzen lanean, hainbat arrazoirengatik, urtetako ohitura, laneko gaiak eta dinamika, hanka sartzeko beldurra, eta bar. Orduan diagnostikoa egin eta gero, 2020ko irailean, deitu genien bilera batera, eta bilera hartan, dinamika azaldu eta aurkeztu genien, euskara gehiago erabiltzeko ariketa praktiko batzuk egin genituen, komunikazio teknika eta estrategia batzuk azaldu genituen, oztopoak eta arriskuak aurreikusi genituen, eta amaieran proposamena egin genien. Ia 8 astez, ariketa egin nahi ote zuten. 8 astez jarraian, euskara ahalik eta gehien erabiltzeko. Lanean zauden bitartean,
euren artean, ahoz eta idatziz, eta egoera formal eta informaletan. Aho batez erantzun zuten baietz. Eta zelan egin genuen ariketa? Bueno, 9 pertsona horiek, 3 taldetan banatu genituen, euskara mailaren arabera. Talde bakoitzak, konpromiso eta betekizun maila batzuen. Batzuek adibidez, gaztelaniaz egin zezaketen, belarri prest modukoak, eta beste batzuek ezin zuten, hau bizi modukoak. Aste bakoitzaren amaieran, fitxa baten bidez, erabaki behar zuten jarraitu edo ez, eta zehaztu behar zuten nola hitz egin zuten besteekin eta besteek haiekin. Lehen ariketa 2020an egin genuen eta bigarrena aurten egin dugu. Eta ariketa bien artean egin ditugu erabileraren neurketak, egin ditugu balorazio bilerak eta egin ditugu bestelako dinamikak. Beti ere, helburuari eusteko eta gaiari buruzko hausnarketa eta ahalduntzea sustatzeko. Grafiko honen ezkerreko partean ikusten duzue, zein zen abiapuntua orain dela urte terdi. 1-tik 4 eskala batean, 1 dena gaztelaniaz, eta 4 dena euskaraz, 2,9koa zuen taldeak. Lehen ariketa egin ostean, 3,45 igo ginen, eta ariketa amaituta, relajazio fasean, eta beti gertatzen den bezala, apur bat jaitsi ginen, 3,35. Baina, hasieran baino nabarmen gorago. Apirila bitartean, hainbat dinamikaren bidez, gure zoru linguistikoa elikatu eta indartu genuen apur bat, 3,40 eraman da. Eta aurten, bigarren ariketari ekin genion, apirilean hasi eta ekainera arte. Gure orain arteko zabaia lortuta. 3,82. Orain atxeden fasean gaude, erronkaren tentsio hori apur bat jaitsita, baina ikusten duzuenez, goranzko joera orokorrarekin. Irudi honetan prozesuaren beste perspektiba bat duzue. Hasi ginenean, duela 15 hilabete, 9 pertsona horien arteko elkarrizketetatik, 3tik 1 gaztelania zen, gorriz. Denborarekin gorri hori joan gara gutxitzen, gero ezabatu egin genuen, eta orain kopuru minimoetan daukagu. Eta bestetik, euskara hutsezko berde ilunez eta euskara nagusi duten elkarrizketak, berde argiz, hasieran 150 ziren bien artean, eta bi ariketak egin eta gero lortu dugu 185 ekartzea. Beraz, eta datuak objektiboki aztertuta, esango dugu, emaitza onak lortu ditugula nahiko epe laburrean, eta orain parte hartzaileek lehen, baino askoz gehiago erabiltzen dutela euskara lanean. Datorren urtearen hasieran, 3. ariketa egingo dugu, eta berrikuntzarik handiena izango da, beste parte hartzaile bat sartuko dugula dinamikan, 10. Gure asmoa da dinamika hau denborarekin finkatzen joatea, eta parte hartzaileen arteko hizkuntza ohitura berriak egonkortzea, euskaraz lan egin dezaten. Bigarren praktika ona, gida hau da, gure zentro guztietan erabiltzen duguna, langileek jakiteko batez ere, nola egin behar zaien harrera herritarrei. Honekin lotuta esan behar dut, gure euskara plan osoa bideratuta dagoela, neurri handi batean, euskara zerbitzu hizkuntza bihurtzera. Batetik, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu eta bermatu behar ditugulako. Eta bestetik, argi dugulako kalitatezko zerbitzu asistentzial publikoa euskaraz ere eskaini behar dela. Horregatik, erabaki genuen gida hau egin eta langile guztiei zabaltzea paperean eta intraneten. Tresna lagungarri eta eraginkor modura. Ezin hobeto erantzuten diolako euskara planaren helburu nagusi horri.
Gainera, gida hau gure urteroko euskarazko prestakuntza planean txertatuta dugu, eta horrela, bai mintza praktika taldeetan eta bai euskara ikasteko taldeetan, gida hau erabiltzen dute oinarri modura. Eguneroko egoerak, elkarrizketak eta hiztegia lantzeko. Eta bueno, nola egin genuen gida hau, ikusi genuen Osakidetzak bazituela eginda antzeko gida batzuk, euskara hutsez eta arloka, pediatria, harrera, medikuntza orokorra eta bar. Haiekin jarri ginen harremanetan eta baimen eskatu genien gure gida propioa egiteko haien ideia horretan oinarrituta. Beraz, eduki batzuk aldatuta eta gure gai eta terminologiara ekarrita diseinatu genuen gure gida. Baina guk erabaki genuen bi hizkuntzetan egitea, gure langile guztiek erabili ahal izateko. Euskaraz ez dakitenek, ikasten dabiltzanek eta euskaldunek. Eta horretaz gain, esan behar dugu, arlo asistentzialeko gure langile batzuk, asko inplikatu zirela eta asko lagundu zutela atal batzuk egiten. Gidak 6 atal ditu guztira, eta lehenengo hau da seguruenik garrantzitsuena. Batetik, euskara eta gaztelania erabiltzeko osateken irizpideak agertzen dira. Langile guztiek jakiteko nola erabili behar dituzten bi hizkuntza ofizialak lanean, ahoz eta idatziz, kanpora begira eta barrura begira. Bestetik, komunikazio hobetzeko aholku orokor batzuk ematen dira. Esaterako, lehen hitza euskaraz izatea beti, hizkera ulerta erraza erabiltzea, telefonoz astiro berba egitea, pazienteari entzutea, eta bar. Eta punturik importantenean, eta hau da gidarik satirik handien hartzen duena, agertzen dira gure zentroetako eguneroko laneko elkarrizketa ohikoenak, bai telefonoz eta bai aurrez aurre. Hau da, gure langileek zer esaten, zer galdetzen eta zer eskatzen dioten pazienteari, ondoko lankideari edo Osakidetzako langileei. Eta elkarrizketa horiek antolatuta daude langileen estamentuen arabera, gure kasuan dira idazkariak, laguntzaileak eta teknikariak, probaren pausuen arabera, pazienteari deitu hitzordua emateko, pazienteari harrera egin zentroan, makina gelara lagundu eta bar, eta proba motaren arabera, adibidez urdaiarena, prostatarena, esteena eta bar. Eta lehen esan bezala, atal hau langileek beraiek egin zuten eta ahozkoaren isla izan zedin saiatu ginen, hizkera zuzen eta argiarekin. Bigarren atalean, euskaraz lan egitean sortzen zaizkigun ohiko zalantza batzuk sartu ditugu. Zenbakiak zelan erabili, orduak, datak, pazientea lasaitzeko esakuneak, aginduak nola eman, ohiko akatsak, eta bar. Hirugarren atala, laneko oinarrizko hiztegi batek osatzen du. 500 termino ditu, gaztelania euskara norabidean jarrita, eta bertan agertzen dira arlo asistentzialean gehien erabiltzen diren berbak. Hiztegiarekin langile guztiak eroso sentitzeko, leku desberdinetako hitzak sartu genituen, adibidez, astearte martitzen, ireki zabaldu edo hitzaldi amatatu, eta baita ere hitz teknikoak eta orokorrak kombinatu genituen, adibidez, zerbikal lepoko, estegorri esofago edo femur izterrezur. Hiztegiarekin batera, ikusten duzuenez, irudi batzuk ere badaude, hezurrak, organoak eta gorputz atalak modu bizualagoan ikasteko. Eta laugarren puntuan, langileei azaltzen zaie, zeintzuk diren euskara ikasi eta euskaraz lan egiteko gaur egun eskura ditugun baliabideak. Itzultzaile neuronalak, zuzentzaile ortografikoak, hiztegiak, webguneak, eta bar. Eta amaitzeko, 5. puntuan,
oinarrizko ideia eta datu soziolinguistikoak sartu genituen. Gure ustez ezinbestekoa delako langileek jakitea ze egoeratan dagoen osatek eta gizartea. Hau da, zenbat euskaldun dauden, zenbat erabiltzen den, zeintzuk diren jarrera nagusiak, zergatik den garrantzitsua euskarazko zerbitzua eskaintzea, nola jokatu paziente euskaldun baten aurrean, zer den eskaintza aktiboa, eta abar. Seigarren eta azken puntuan, besterik gabe, gure hizkuntza politikarekin lotutako dokumentu importantenen berri ematen diegu, denek jakiteko zen markotan mugitzen garen. Eta aurrera begira gure asmoa da, gida zabaltzen jarraitzea, eta akaso 2 edo 3 urte barru, hurrengo edizioa ateratzea, eguneratua eta hobetua. Eskerrik asko.